zugak ez duzu, ez? Bueno. Ba, hori, zurinak esan daren modun, oindala 11 urteaz izan hau dana, 2007-en, torrizin biblioteka, herri biblioteka, esaten, ba, eskolan, bekomentan, zozer nahi belaen irakurketiaz, eta ia lagunduko geunken. Eta ba, guk baietz izan gendun, aurretik egize da, harreman estu ez, ala, guk gauza asko itxe genduzen alkarraz, eta bueno, baietz esan gendun, baina nik baldintza batzuk ipini nitxun. Hiru baldintza ipini nitxun, eta izen zin, ba, aurrekonto bat ipini biko bela, hene ban esan zen bat. Arduradun bat ipini biko zala, eta epe luzerako proiektu bat zala. Gu biblioteka modun ezin ginen sartu, ze olako proiektu batek lan asko ekarten dau, eta ezin ginen sartu olako proiektu baten urte bixen lan asko itxeko, eta gero hori bertan bera izteko. Eta onartu egin ben, bai etzesabe. Eta lehenengoko urtetan ingen du nahi zen ba, asko irakurri, begitxu beste batzuk zeitzen egu esan, gure hartin berba egin, eta finkatu gendu zen apur bat, holan ditu gotze, ez dakit ondo dagoen, ba, esparru teoriko edo gure filosofixi, zetan, zeizen gotzan eskola horretako, ba, edo plan horretako behintzet, irakurketie eta zerrez. Ba, apur bat, ba, derrigortasunetik urten, zaletasunen landu baino igul, zaletasunan kontra ezein, osea, holako gauza bat, ez? Eta hori lehenagoko urtetan izan. Eta hori zelan praktikan jarri, ba, pentsau gendun, bueno, lantaldien derrigorrezku izen bizala egotie. DBH eta LH eta HH, ez? Eta gero guraso elkartie be bai eta herri bibliotekia, ez? Eta orduen urtien itxoguz, ba, bi, hiru edo lau batzarre dano batera, danok hildo berdinetik joteko edo eta elkarren artien jakitzeko zer itxogun danok. Urte horretan be erabaki gendun gure proiektuk eukiko zitzule hildo bi. Lan lerro bi edo bueno, alde batetik irakurketan inguruko itxe genduzen ekintzak edo alde batetik egongo zin, eta beste batetik eskola bibliotekie bera beste proiektu modun. Ez gendun nahi batak besti jatie, eta horregaitzik erabaki gendun ba, holan antolatzie. Eta erabaki gendun urtero behintzet aurrera pauso bat emango zela hildo bixetan. Aurrera pauso hori izan lehike oso ekintza potolue, barri bat, edo lehen di daukegun ekintza bat haunditxu, edo birmoldatu, edo bibliotekako lan hilduen, ba izan lehike, ba, mueble barri batzuk erostie, bai? Eta zein ez uzen dute jungo zan proiektu, bueno, ba, ekin benorre jungo zin, batez behikazliei, baina bebai gaunkena argi, denporiaz, ba, iguel irakasle, eta gurasuei be zuzendutako ekintza batzuk egingo genduzela. Oin ikusiko gune da, gitsi gora bera guk ez da ondo ikusten, baina eitxoguzen ekimenak, ez da? Hor dauz, hogeta hiru ekintza, eitzen dugu zela, zein zuzen dute dau esan, ekintza bakotxa, HH bitxik DBH laure, batzuk ez da zor, ez da bipintzen hori lerro urdine, badizelako iguel, ba, gurasoi zuzen dute, ez da? Edo irakaslei zuzen dutekoek. Eta gero, aparte, horrek zenbakixek diz, ezke ez da ondo ikusten, baina, zenbat zaio eskaintze jakon ekintza bakotxai, ze esparru lantzen dane ekintza bakotxen, ba, igul poesia, edo hauskotasuna, edo osenki irakurtzie, edo, eta gero, zenbat liburu mobitzen dituzen ekintza bakotxak. Aipatzeko da, bueno, hogeta hiru ekintza horietatik, 280 bat zaio, egiten dugu zela urtien zier, 3000 liburu gitxi gora bera mobitza guzela, eta gure liburutegiak daukezela 3000 liburu katalogo haute, ez da? Ekintza batzuk, oi, 10.000 barkatu, 3000 diz liburu edauk erabiltzen dizenak, 10.000 ditugu ze katalogo haute. Ekintza batzuk, urtien behin iguele itxen di, eta maila bategaz, eta ordubeteko saio baten. Beste batzuk osta egunero itxendizen ekintzak diz, beste batzuk
eitzen diz, urtien behin eitzen dizenak, edo urtien zierre bost astetan eitzen dizenak eta bakarrik maila baten, ez? Ekintzak oso desberdin jediz bata bestien gandik. Eta batzu dauz, sistematu zatu barik, hasi edizelako urte baten eta ondinoik ez daukegulako argi, zelan jungo dizen, edo bebai lantzogulako asko ensaio horror, ez da? Ikusten dugu urte baten zelan juten dan, urte bixen edo, eta ikusten bogu merezi dabela, ba, ja sistematizatzen dugulako. Eta oin ikusiko guz, ekintza batzuk, hemen ez da, egogeta irurek, baina ekintza batzuk ikusiko guz, ba, zelan itxen dugun, ez da? Bai, salduko gu apur bat ganetik, ez? Gero ekintza bakotxa ba itzaldi bat baterako moten dago, ez? Bueno, hau da berba soinu, hau da Elena eta ekintza hau itzen da HH2tik LH2re gela guztietan. Ilin behin. Niri zabiz? Ah, holan, vale, barkatu. hori eitzen da HH2tik, LH2re ilin behin gela guztietan, eta oso ekintza simplie da, da Elena juten da, aukeratzen da hau poesia bat, eta umiei banatze jakue poesia horren kopixa bat folio baten, eta eitzen da ba, poesia horrekin ba, jolastu apor bat errepikatu, hori, gero poesia hori eruten da betxa, eta ba, segun guraso batzuk ba, eitzen da landu, eta ikesi, eta jolastu, eta beste batzuk paez. Urrekue da txalo pintxalo. Hau da, aurten sartu dugun ekintza bat, eta ondinoik ondo sistematizatu bari daukegune, eta bertan barruen dauz bi ekintza jorratzo guz. Batoa da, ikaslei zuzendutako eta besti da gurasoei zuzendute. Gurasoei zuzendute da eskaini jakuen guraso atzerritarrei, nahi benak ikesi gure euskerazko ba, altzo jolasak, esku jolasak eta holan, eta orduen hiru hilabetien, aztien behin, 15 minutuko saio baten, erakutzei jakuez holako jolastxuek eta kanta mohotxak eta holakuek. Amarrama etorri di, marrokiarrak, eta horri biliga. Eta gero, jolas bardin eta kanto bardinekin eta ba, DBH-ko irakasliei eurek nahi zendaben talde bat etorri da, ikesi dabez, ikasliei, parkatu, ikasliek, DBH iru eta lauko ikasliek ikasitxue solako jolas eta kantak, eta gero eurek jundiz HH-ko geleta, aztien behin, 15 minutuko saioen, eure jolas ordue deukenien, sartu di geletan eta umiekin batera itxuez olako jolasak eta hemen dauz Udai eta Markel HH4ko umiekin esku jolasak eitzen. Motxilei boltaria da bularreti mintzora sanan horren barrun sartu gendun eta hemen daz Oñatz eta Maria ekimenien. Da HH3tik LH2re eitzen den ekintza bat astero. Eta da gela bakotxetik ume batek hartzen dau hartzen dau motxila hori, geletan dauen motxila hori, juten da herri biblioteka, gurasukin edo zaintzaileaz edo bueno, aukeratzen dau liburu bat, jorratzen dau liburu hori etxin asteburun edo eta gero aste horretan eitzen dabena da bestien aurrien ba kontau irakaslean laguntziaz edo ez, be bai, depende. Umie kontatzen dau eta aste hori amaitzen danin, beste ume batek hartzen dago liburu hori, bueltetan dago, beste bat hartzen dago, da holako dinamika euregia danak ezagutzen da, ez da biz urtitan itxen. Eta hau da ipuin mordo bat. Hau da, bibliotekako hildotik sortu zen ekintza bat, erabaki gendu nin apur bat geletako bibliotekak segure geletan, osea, bekomentako geletan, ba, 50-60 arteko liburu aukeraketa bat dauki egeletan, baina, bueno, ba, barreztu inbizin, eta pentsau gendun bebai apur bat kanona jarraitu, bueno, ba, nahi dut esan hor ba, gauza asko da satzin, ez? Eta hor dun, erabakizan asan, sartuko zile iru hilabetik behin, iru ipuin barri gela bakotxien. Aurten era einde daia ekintza hau, bueno, bixar daukegu azkenengo saioek, HH4 eta HH5.
Eta itxindana da horrek liburuk aukeratu, erosi, eta baina niri hori oso ondurtetu jate, zen nik erutotxua zerregalo modun, neuk ordainduko neuke modun, eta hori eskolik ordaintzen da. Baina da urentzako opari bat, eta da kontaketa zaio baten bitxartez itxindan gauza bat. Urrengo ekintzia eta bitxi ama bitxi, proiektu hasi izanetik martxan daukegu, eta jarraitzen dugu asko guztetak jakuelako ikasliei. Eurei zuzen dute da, eta LH bosteko ikasliek, HH bosteko ikasliei ipuine kontetotzi ez. Orduen, bost astetan jarraixen egiten dan ekintzie da, eta emote jakuez LH bosteko ikasliei ipuin batzuk, eurek horrek ipuinek pixkatxo bat jantzi itxen diz ipuinen, ez da, ikesi itxen da eta konteetan eta hori, eta astero, juten da, ipuin barri bat kontetan aukeratzen da bezbixen artien, bueno, ikasle bakotxak deuke besotako ume bat, ezta? Eta orduen, eure bixen artien aukeratzen da gure bibliotekan beste ipuin bat, eta hurrengo aztien, konta bitxotze ustea be. Horre bost aztien zier, gelan, LH bosteko ikasliek eitzen da bena da, idatzi, eurek beste ipuin bat sortu. Eta marrazki eta guzti, ipuin bat sortzen da be. Orduen, bosgarren aztien, euren ipuine kontetotze, umen besotako umiai, eta gero erregala bitxotzi euri ipuinoi. Hau da, irakurlen txokue. Irakurlen txokue da, ilin behin itxendan ekintza bat, LH3-tik, LH6-eko gela guztixetan. Eta dinamikea da, irakurlen txoko batena. Aukeratzen da liburu bat, lortzen dugu ale bana, ikasle bako txantzat, eta emote jakue irakurtzen dabe eta gero berbaitxogu liburuai buruz. Oso posigna ze un lugar nel mundu irakurtugu eta kimi ezi bebai. Hori esan enbiban. Hombre, ez que men emotegu asko daki gule, baina gu dudaz betetaga. Hau da, txori batek esan da daki txekimena, ontxe bertan azteko ga, datorren aztin azte jaunegaz. Eta da, apur bat, irakurlen txokotik sortu dan ekintza bat. Best irakurlen txoku Bekobentako bibliotekan itxoguz saioek, eta hau kulturretxien itxoguz. Ordu terdiko saioek izeten di, eta urtin behin itxen dabe, HH bostetik LH6 bitxartien. Eta da, aukeratzogu bebai liburu bat, danak irakurten dabe liburu hori, baina gaina daukie kaxa baten, gai horregaz lotutako, beste liburu batzuk euren gelan. Liburu aldetik da soramen bat, oza, nabil berbetan, sortziren liburu bat mobitzogu zela. Daukie kaxa hori, gai horren inguruen. Oindala urte bizen zan gerra, kaxa horretatik eure doi ezik irakurtzen batzuk irakurtzen txue danak, beste batzuk bat, baina irakurri bida bena danak ekarten dabe irakurritxe edo. LH baten adibidez irakasliek irakurtetzen. Irakasliek kontetan dau, baina ja LH3-tik, eta oindala urte bi izen zen gerra, oindala pasan IES izen zen generoa, eta urtean errefusiatuak. Bueno, ozen, oz. Ozen altuen irakurtugulako, eta oz da lehenengo irakurri gendune liburue ozeko aztia izen zelako. Hemen aurten hasi ga honegaz, eta sistematizatu bari deukegu hau be, eta baina arrakasta hundixe izen da ben ekintzie da. Irakasliok irakurtugu, bako txakera bakitzen dauze zaiotan, noz, eta hori. Eta hau da oso politxe hau ekarri oguz, ibai gure irakasle batek irakurte ban bitxartien, berak esate bana al estilo kubano, irakurte ban bitxartien ikasle batek eitzen beran marraskixe ez da, LH bosteko manez zuazok eitzen, hause marrazki xau berai, hau da, ibai, irakurten gelan, eta gero beran urtegun ez zintzanien erregala bitzen. Eta horre ikustogu ez... Alde afektibuen. Alde afektibuen implikazin hoie, eta hau da, nau. Eta, bueno, datorren urtetik aurrera ja, pentsetan gazi guel, pixkatxo bat sistematizatu, eta ze liburu irakurri leiken maila bakotxien, ez?
Eta gero, 15 minutu ileitzen, bueno, hau hau itxogu, LH batetik DBH lau egoraino, egunero, egunero, ikasleik dukez 15 minutu irakurteko, eta hau izeten da, oitzuri elortzeko, ez da? Eta da, ikasleak denpora bat eukibi da belako irakurteko. Azkenien ez dutze eskaintzen denporek, eta bueno, eskolan bintzat 15 minutu eskaintzotze guz. Eta irakaslie be irakurten egon bidau, eta ikasleek irakurri leike, edo ez, baina ezin dugu beste gauzaikein. Hau da, maisu maestrekin leitza, eta da, iez, hasi ginen formazio, edo, bueno, hausnarketa punto talde bat, osea, ilin behin batzega, eta itxogune da irakaslikin, momentu honetan talde bi daukeguz, HH, LH bat bi, eta beste LH iru lau bosei. Baina itxogune da, ba, liburuai buruz berbaen, irakurketiai buruz, egabizen ondo itxen, egabizen txarto itxen, eta bai da, egisezan, gauza asko urten di amendik, eta izango da irakurketa plana ba, nutriduko da ben ekintza bat. Arkatu, horreguen, nozipeninek hartu gube bai, formazio potente ez igul gure arteko hausnarketa, ba, kanpotik beste bat amat, ba, guri aporba formetako, eta horten etorri da Elena detailerezeko, Elena Rodríguez detailerezeko, ba, zoro bat, ba, una maravilla. Eta haitzen da bena da, literatura eta plastik apur bat, ba, zelan jorratu gelan, hamen da bizdanak biherrin. Alkarraz leitza da gurasuei aurten iogun lehenengo zera, lehenengoz, eta da dinamikia da apur bat bardine. Momentu horretan daukegu hiru talde, HHB eta iruko gurasuek, HH lau eta bosteko gurasuek, eta LHko gurasuen beste talde bat, eta itxogune da ilin behin batzega eta bardin. Ba, liburuk aukeratzo guz, aprobak itxo guz, emototze guz beste liburu batzuk, egin aprobi etxin, ia funtzionetan dabe, hori. Ilin behin. Bueno, eta beste badai bibliotekien. Bueno, bibliotekien funtzionamentue, hau da, ekintza bat danok hartzo gune parte. Hau da, gurasuek zabaltzen dabe lauretatik bosteta. Ikasliek, ordenadorak erabiltzeko, liburuk edozein biblioteka modun funtzioneten dau. DBH-ko irakasliek zabaltzen dabe jolas orduetan eta baskalostien. Eta gero, liburuen aukeraketie, kataloga zinioi erosketak eta hori dana, herri bibliotekiek eitzosku. Eta dirue, danak ipintxan dabe. Abai, bai. Gura solkartik, DBH-ko institutuek eta LH-ko eskoliek. Guk ez, Hau da, poropo poesia mendazaroa gaina, albo zua erun, poesia da gure beste ba, lan leko bat, eta saiatzen ga, gure ekintza, honek ezagutzen ekintza askotan saiatzen ga sartzen poesia. Aurten ekarri dugu poropo poesia zaroa eta peru tailer bat eitxa LH6-ukin eta zoragarri izen da, osea, gazti guzteta jakue poesia. Eta beste bat, hau be gurasue gelan, sistematizatu barik dauen ekintza bada, ze irakasle batzuk eitzen dabe, beste batzuk ez, aurrezkuntzan proiektuen bitxartez lan egiten dugulez, ba, gurasuek eta sartzen digeletan, eta batzuk etortzen dire, umiei ipuinek irakurta. Eta gero hausan ikusi daizuen bebai, azkenen jute gazena da, gauzak txertatzen modun. Danok eitzogun Euskal Idazlen Elkarteko idazleak ikastetxetan, ba, guk itxogu, baina gure irakurle txokure ekartugu. Orduan, ondo etorten da, idazli etortie, baina kare uregia badak ise saiatze gabe bai gure eskualdeko idazliek izeti etorri, ba, Miren Agur, Jolanda Arrieta, Leire Bilbao, hemen azkenengo Euskadi zarixaz. Eta, bueno, ikusteko pizkatxo bat egiten diogu zen ekintzak, batzutan herrire zabaltzo guzela, batzutan ez. Aurten hasiga herrire zabaltzen, ez da? Adibidez, txoritxo batek esan da dakite ekimena,
aurten errefuxiatuei buruz egingo guberba eta ongi etorri errefuxiatue taldeko taldekuei esan eta guk hori egiten dugun bitxartien eurek beste ekintza batzu ba ez dakitxe mai inguru bat edo zini edo horri buruzko ekintza batzuk eitzu ez herrixen gaztetxien, kulturaretuen eta kalien eta holan. Eta bestie ba Lalarabi eta hau izango da bi eskolak Markinen dauzen bi eskolak parte hartuko dugu eta herriko ipuin tradizional batzuk ba Lalarabi eta Euliski eta kontakutze guzumiei bigarren mailako LH bigarren mailako umiei herrixen zier horrek ipuinek agertzen dizen lekuek kontutan eukitxe ez da ibilbidea eingo dugu. Eta, bueno, azkeneko... Azpimarratzekuek... Azken aurreku dago. Bai, azpimarratzekuek, bueno, honek nahi zego guzapur bat, ba, esan, ez? Pentsetugu, garrantzitzu edala hori izan gendu, ezagun elenengoko urtitan, pentsau gendun, zer nahi gendun irakurketiei buruz, zer izango zan guretzako irakurketei, apur bat, esparru teoriko edo idea hori, ni pentsetut garrantzitzu edala eukitxie irakurketa plan baten. Eta eraberien urraz txikisek emoten jutie. Baina ni pentsetot gauza bisek dizela garrantzitzuek. Eta gero pentsetot, bueno, hori danok igual argi eukiko gu baina da, ja gaur egunin irakurketa plan bat sortzeko bakarrik eskolik ezingo da hau, gauza larririk egin. Ezpada kontutan hartzen familixie eta irakasliek. Nahi dut esan, zuepe jantzin bizari horretan. Eta gero, bueno, deitzuzkuen inona etorteko, Maribik ez oskun, sartzeko diapositibat gure ahulguniekin ez da, edo zein dan gure erronka, edo zer zan falta jakune da. Eta gure ahulgune garrantzik, badaukeuz beste batzuk, asko daukeuz. Baina, holan, potentiena da, ebaluazin hoie, ez dugule, proiektue, ebaluatzen bidamoduen. Ez gazela, urtero esategoa, urtenen biogu, baina badator eta ez datorten. Pentsetugu denpora asko bidala balazio potente bat eitzeko, eta ez tala bakarribik balatu bierre kintza bakotxa, eta ez gazela gatu bier bakarrika, zelakondo itxogun eta zelako politxe dan. Eta hori beste pausu hoi emotie gatsa da, eta ez dakigu zelanein. Eta bestie da, ni eskuntzatik kanpo nahuren ez, ba... Hala, besti da eskuntza dauken eskola biblioteken ganako politika, pentsetot, ba, nahiko lotzagarri zidala, benetan. Nahi desan, hain garrantzitzue bada, ez dakitx, igual denpori izango daia hor diru sartzen azteko. Azek zeuen, nik pentsetot, azezen dago esan proiektuek zoragarri zidizela, baina bera azez programo modun, ba, bueno, ez du pentsetan... eredu garri danik. Eta irakurgunen, ipentzetot web horri benetan, zoragarri bat izuela, pentsetot horratzin hori aukeratu osuenak, badakizu ez eta ezabizen, da oso ondixe, egixe da, eta ole. Baina, pentsetot, hori ezin dela, horrek ez da bela ekarriko irakurketa planik. Bera lez bakarrik. Ez tabela bermatzen. Apur bat zuk esaten zendune, hor tresni hor da, eta oin erabilin bida. Ez dutena ikusten da, eta igual konfundidutena, eta orduan guztauko jaten amentxe zuzentzi, eta ole, hori be. Baina ez dutena ikusten da, Eusko Jaularitzatik, arduraik edo esaten hori bideratuko gu. Ez da egongo arduradunik, eta... Eta ardura dunez atogunien, nehiogu esan, denpori biogule irakasliok, honen sartzeko, eta liberazio hoie, lehenengo urtien, ez dakizen bat ordu biko dizen, baina holako proiektu bat aurrera eruteko, ordu asko bidizela, eta hori barik ezin dala hein. Eta gure gain deukegu zela, pisa, eta ez dakizer, eta gure umiek ez tabela ondo ulertzen, ez da, eta ba, auto abestie, baina hori barik, eta diru ibarik. Eta diru ibarik. Ezin da, zer. Nire esan, nik kontaboten proiektu txu hori, kanon literarioa geleta eruteko iru liburu, iru hilabetero, oso politxe da, 1.400 euros. Ja ezta, orduan, hori espada, ba, ezin da, hori, la, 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 hein. Bueno, eskerrik asko, eh?
Jakingo baneuk esela?